Euskal Herria baterako kideak etorri dira gure gana, hau da kulturgintzan gabiltzanon gana, ea guk zer esatekoa genuen horren inguruan eta lekua eskaintzera. Begira, saiatuko naiz bi hitzez erraiten agertuko dugun edo ekitaldi horrek ze mami eskainiko duen. Esaldi bakarrean esan daiteke, Euskaldunon aberria Euskara da. Euskara da gure aberria. Hori esatera goaz. Hortik aintzina, definizio luzeetan galdu gabe zer den nazio bat, zer den aberri bat. Kontzeptuak dira, nazioa kontzeptu bat da, familia kontzeptu bat den bezala. Eta orduan, saiatzen gara, gure euskal familia hori euskara bere oinarri duen familia hori oholtzara eramaten. Orduan, errantezakedana da Lorea Agirrerekin testu bat idatzi dugula, eta Martxel Rodriguezek dantzari taldetxo bat bilduko du, eta baitare kantari eta antzesle zonbait izango dira ekitaldi horretan. Izenik ez dizuet errango eta ez dizuet ez da ere errango zehatz zer ikusiko duzuen, horrelakoak gira sorpresa mantendu nahi dugu eta ikusmina ea areagotzen duen horrek. Baina bai, txiriko datuko ditugula Euskal Arte Dramak berezkoak dituen 3 adieraz molde, bata dantza dela, bestea hitza oholtzara eramaitearena, eta 3. kantuarena, gure euskal kantutegiak hori besterik ez duelako erraiten, euskara dela gure aberria. Eta aberri horretan denak ongi etorriak direla, beti ere euskara denean gure nortasunaren funtsa horixe.